Argiaren podcastak. Ikusentzule maiteok. Badakit irakurri duzuela izenburua. Nik ere bai. Zeri buruz hitz egingo dugun? Ez dakit oso ondo nik ere. Estetikaz hitz egin nahi genuela eta pertsonita famatu bat ekarri dugu. Orain. Zer da estetika? Ez dakit. Aurreiritziak aurreiritzi, zuen aurkezle, ez dakit geure burua podcastlari mamarratxa ez den beste zehitzekin laburtu. Favorita hauetatik, bi dira ni baino egokiagoak estetikaz hitz egiteko. Sin mas. Guapagoak direla uste dute, eta ni baino hobeto jazten dira. Objetiboki. Bueno. Ni baino gehiagotan dutxatzen dira? Bai. Atzo dutxatu nintzen? Bai. Hori estetikoa da? Ez dakit. Hori autoestetikoa da? Bai. Nire burutxo honek, estetika esan da, gure herriko depiladoraren argizari usaiarekin egin du topo. Asko zobea omen zen horrela depilatzea. Ta ara joan ginen. Hori da egin behar duzunan erabeto. Hanka kalboak izatea. Burua kalbo izan nuenean, ez omen zen, hain ideia ona. Estetika, supongo. Geure autoestetikoak politikoak dira. Nire estetika deserosoa bazaizu, arazo bat daukazu. Zure estetika beldurgarria bazait, begiratu zure privilegioak. Kristu bat bailitzan, asto badago elizan. Antxe da bilatu, bebotean garantza, eta beste batela ematen duantza. Ainaren otoitzak irudi burantza, baten usterrik gabe egin du arrantza. Amen. Bueno, ongi etorri, Ane, Egunon eta denoi. eskerrik asko etortzearren. Egunon ez. Bueno, egunako eta laurdutia. Bueno, ainerraketan nik aipatu du hemen estetikaz hitz egiteko gu zu baino proposagoak ote garen edo ez, aizea Edurne Azkaraterekin diskutitu beharko duzun zerbait dela, eta ez gurekin. Eta besterik gabe... Besterik gabe, kaixo, ongi etorri denoi, hemen gaude beste podcast batean, 13. esango nuke? 13. podcast honetan, eta gaur estetikaz hitz egitera etorri da Ane Berriotxoa. Ongi etorri eskerrik asko. Zueri. Ondo? Bai, ondo. Oso ondo. Beti bezala egingo dugu zure aurkezpena zure Wikipediarekin, Ane. Bueno. Orduan, bueno, Ane. Ez que ez dakizu baina gauza oso on bat dator orain. Bale, Ane. Zuzara, zure... Nidatzi nuen, Ane Berriotxoa Wikipedia, da jartzen du. Berriotxoa Kirol Elkartea. Bilbon, 1983an sortutako emakumezkoen futbol talde bada, Bizkaiko ligan jokatzen aritu izan dena, orain ezakigu. Berrio, Ibarsusi B futbol zelaian jokatzen duzue. Talde asko, 2023-2024an, aurten ezakigu, ibilbide luzea. 23-24 hori da. Aurten 23, Bai. baina ja izango da Bai. Ikasturteak eta kontu baina guztia. Vale. Irabazitako txapelketak, desente, historia luzea, zelaia da Ibarsusi B, baina okupatuta dagoenean Ibarsusi han jokatzen duzue, dirudienez. Seguramente A mutilena izango da. Bai. Ala dirudi. Que raro. Claro. Eta erreferentzia batzu, kanpostekak, bueno, hori. Ez daukazula Wikipediarik, Ane. Ja, bueno. Pena. Bueno. Merezi uzue, Bueno, egin. Hori, egin diezaiotela Wikipedia bat, Ane Berriotxoari hemendik eskatzen dugu, baina Wikipedia ez daukazun arren,
hortik kanpo eta geneukan informazioarekin, topatu dugunarekin, egingo du zure erdi aurkezpentxo bat, eta gero zuk auto-wikipedia bat, edo nahi baduzu pixka bat. Bale, Ane Berriotxoa Bengoetxea, 1985koa, Zornotzarra. Dago Selected Films webgunean, ezakidara zer den, baina webgune bat. Da, zinema distribuidora bat. Baitu, hor daukazu zure Wikipedia. Wikipedia, itzuli dugu, eta dio, argazkilaria ofizioz. Gero zeta gitzi hau. Ba, bueno. Ofizioz, hori dio. ECPV ari da argazki zuzendaritzako diplomatura egiten. Ja, aspaldi amaituta, ari baina, zen. 2008 batean idatzi eta zuzendu zuen bere lehen film laburra, Bat izenekoa. Honen bidez, zine bi jaialdian parte hartu zuen. Eta baita Cannesko jaialdiko Short Films Cornerreko film laburrak iskinan. Too Cool for School, bereziki guapo eskolarako, sekzioan ere. 2022an idatzi zuzendu eta ekoitzi zuen Nire amaren etxea bere bigarren film laburra, bestalde hainbat musika bideoklip zuzendu ditu talde eta bakarlarientzat. Hortik aurrera jakin dugu beste lan batzuk ere egin dutuzula, Ni a sol ni a sombra, Estampado, besterik ere egongo da, ikuste ez dakiguna, edo dakiguna. Ze jarri behar da zure Wikipedian? Ba, pues dakit. Zuzut, hori dagoela bila apur bat kadukauta. Bale. Bai, ja argazkilariak gero ez da gitzi hau. Pena apur bat egaz. Bai, gero ez da gitzi hau. Eta boin gehien bat bideoklipen munduan sartun da. Bai, gehien zan bai. Eta naz irakaslea orain. Zerena? Zinema eskolan. Argazkilaritza irakaslea. Esaten etzenekien leku horretan. Leku horretan? Bai. Bale, eske konsonante asko, bueno. Eta EHZE ere, bai. Bueno. A ber, garatu. Ez, kendu dari euskarazko izena. Bai. Bai. Bueno. Ez du ikusiko, nolko du. Besterik gabe, horrutziko dugun kontua. Sin más. Datu bat. Datu randoma. Agatzen doztie soldata, orduan hemen Ez izan. duk ez esan. Oso ondo dago erdaraz izen hori. Oso izen hori. Jarri ingelesez ere bai. Baina, bueno, ez, hemendik kejatuko naz. Bai, jarri euskaraz. Jarri euskaraz bebai barriro, Euskaraz, mesedez. bakarrik. De hecho, euskaraz bakarrik, igual, ondo dago, Si ondo total, legoke. siglak dira. Osa, inork ez daki, zer den. Ez? Bueno, hau venga, egin da, sartuko gara apur bat ane sakonago ezagutzera. Aipatu duzu moduan bideoklipak egiten duzu lan batez ere, baina argiako erreportaje batean esan zenuenez, zientzia berriz ere, zinemara salto egiten litzateke zure asmoa, Baina, claro. argazki zuzendari rolean edo, eta hori hortan Ez egin zi, naz, zuzendar. Osa, nik egin nuen argazki zuzendaritza, baina indotezan film laburrak zuzendu. Bai. Bai. Orduan hori nahi nizun galdetu, zertan egiten duzun lan, zertan ari zaren orain, zer nahiko zenuken lortu? Ba, hori egin apur bat bideoklipetan sartunda, ze azkenean etorri jateolan eta disfrutatzen dut bebai. Baina gustatu behaten zinea egitea, baina da oso zaila, behar da, diru pila bat pelikulak egiteko, baina barbaridade bat. Orduen ez da komplikau bat, eta gero, bueno, kreatibitatea, ez dakit nun dauen ointze bertan, idazteko indarra ez dakit nun dauen, gero ez da lan gehiago, gero ez da denborak itxi hau, orduen, bueno, Bai, lana egin behar izateak eta dirua lortu behar izateak moesten dute sormena eta... Total. Eta ritmoak dira imposibleak. Horren egin izun galdetu, ez? Zuzendaria izan zara hainbat film laburretan, baina argazki zuzendaritza ikasitakoa, Bai. eta gure ez jakintasun argi eta garbi honetatik. Horren galdetu, zer den zuk bideoklip bat edo film labur bat egiten duzunean egiten duzun lana, eta lan horretan ze pixu edo ze leku duen estetikak. Ba, a ber, bideoklipetan apur bat gehiago. Uste dut, iznotzatela nire buruari gehiago estetika bilatzen intelektualismotik aratau, ez? Ez dakitzeran azaldu, baina, bueno, hori. Uste dut, filmetan bilatzen dutela beste zerbait. Eta ez hain estetikara bideratuta, baina bideoklitan bai, dago maz free. Vale. Orduen, claro, bere izten dutaz pila bat lan egiteko moduan. Orduen, bideoklipetan
Ni uste dut dana apur bat estetika bat bilatzea. Dana, osea, abesti horren estetika bilatzea. Eta apur bat, normal, sortzen da hor konfliktoa ze estetika bilatzen duen artistak, ze estetika ulertzen duzun zuk, eta hortik hasita, bi aldeak zerbait bilatzea aman komunean. Ja hori galdetu orduen, guzti zure esku dago? Ez. Claro, ez. Claro. Claro. Ez. Eta hor sortzen dira. Negoziazioa. Bai. Eta filmen kasuan edo film laburren kasuan nola egiten duzu? Claro, eske hori da movida bat. Jo, ez dakit, ze normalean da, oza, zerbait primera apurat intensa, Baina beti da apurat barruan dekoten zerbait sendatzeko modu bat. Dekota gauza bat barruan, karkomiendome, eta jo, behar dut hau esploratzea, eta orduen galderak egin, eta hortik kasita, galderak, eta historia bat idatzi galdera horiei erantzuten saiatzeko. Ze lortu, pues bueno. Eta hortik hasita galdera horiek erantzuteko, ze lenguaje cinematografiko erabili, eta bueno, da prozesu luze bat. Ez que nik adibidez bideoklipak egiten dutaz, ez dakit, hilabete batean, hilabete bitan. Eta oso prozesu diferentea. Oso prozesu diferentea, baina adibidez film labur bat, behar dut urtebeteko prozesu bat gitxienez. Eta urtebete hortara? Bai, hortara da bizitzera. Baina bai, lehenengo bersioa idazten dutenetik pelikula inda dauenera, urte bat eta luze. Orduen, klaro da, oso prozesu. Denbora pilo bat. Osa, urtebeten damutzeko denbora pilo bat emat. Eta askotan da, movida hori de, azten azenean honek interesanteate pila bat, baina de repente, aldatzen dira galderak, eta barriro galderak egin nire buruari, eta jo, igual ja aukeratu duten erabaki hau, ez toak orain azenagaz. Eta, klaro, eta begiratzen duzuz, claro, ni oin pastaina dute ikusten dutaz laurmetrai horiek, eta zen dut, jolin, ez dakit, ointze bertan nazen pertsona hau, ez dakit, orduen, klaro. Claro, ze gainera ez, bideoklipetan kontatu behar duzuna, ja existitzen da, esan nahi dut, testua badago, mezua ematen da, eta zuk egin behar duzuna da, emantzen ezake beste mezu bat bideoklipetan ez, baina, bueno, akompainatzen duzu nolabait, lehenagotik dagoen mezu bat, eta besteak ekartzen du, mezua ere zuk sortu behar izatea, ze, esan duzun bezala, film laburretan ez duzu bakarrik. Argazki zuen daria, baizik eta zuk sortzen dituzu, ez? Bai, eta emozionalki da oso prozesu intensoa, claro. Bai, eta azkenean film labur bat zure izenean doa, eta bideoklipa artistarari izenean. Normalean... Inork ez dakit norketan duen hori. Baina aitortu. Lana, bete. Hori, oso lan handia egiten da, herri hontan. Herri hontan. Bai. Lan asko egiten da. Bai, baina grazia egin dit. Bale, hortaz... Hande asko egiten, nola? Hasi garen ez estetika hitz egiten, anerretanik asko diskutitu dugu azken egunotan estetika kontzeptuaren inguruan. Kostatu zaigu zehaztea eta ez dugu zehaztu. Bai, kostatu zaigu. Gidoia kostatu zaigu. Aitortuko diogu gure. Eta orduan, Aizak ekarri du hasieran ez, estetika hitza ekartzen dugunean burura askotan etortzen zaigu edo termino filosofikoa, edo estetika zentruak, medizina estetika, zuk Googleen jartzen baduzu estetika, agertzen zaizkizu depilatzeko zentruak eta operatzeko lekuak. Hori lehenengo gauza. Baina ez dugu hortez hitz egin nahi. Karo, ongi, eta ez gaude kontra, edo bai, bueno, hori beste egun bateko gaia litzateke. Orduan, zuentzat zer da estetika, galdetu nahi nizueke, horrela, orokorrean, bakoitzak eman dezala definizio bat alduena, eta lasai, gero emango dut nik mini txapita bat, anerreketan nik topatu duguna. Ez da erresa, Ez da perresa. Ez da erresa. De hecho, zaila da. Bestela nahi baduzue, definizioak bota beharrean, lotzen dituzuen kontzeptu. Kontzeptu lotuko zen dituzketen. Niretzat estetika da, zerbait bilatzea
sensazio bat. Osea, lortzea sensazio batzuk lortzea. Vale? Bai, nik be joango nintzen, sentsazio hitza lotzen dut askotan. Bai. Eta gero, orain etorri zaite, baina oso garaiekin eta modekin lotutako zerbait esan nahi dut. Garai batean supermodan egon zen etxeak pintatzea gela bakoitza kolore batetaz eta ipintzea sukaldean horrelako katxarro bat sukalde osoa gurutzatzen, eta hori zen estetika bilatzen, garai horretan bilatzen zen estetika, eta momentu horretan gainera ikusten zen politu bezala, eta orain zoaz gure ikasle pixura eta da un puto zirko. Bai, eta gaizki dago, bai. Ba ez, zuk esan Bai. duzuna, askotan polititza ipatu duzu, baina askotan estetika lotzen da ederritzarekin, ez? Eta sentsazioa anek eta anerreka ipatu duzuen hau ere oso garrantzitsua da, ez? Estetika antzinako greziatik datorren hitz bat da, eta euskaraz, esan nahi du erroan edo, zentzumenetatik jaso daitekeena. Eta jartzen du dela, edertasunarekin lotutako balio bat, jarrera, esperientzia, iritzi eta objektuak izendatzeko erabili ohi dena. Geroago hitz egingo dugu edertasunaz, baina orain hitz egin nahiko nuke zentzumenez, ez? Sentsazioekin lotuta baldin badago, estetika dago lotuta zentzumenekin nahita nahi ez. Eta edertasuna ere asko lotzen da zentzumenekin, batez ere Tomas de Aquinok lehenengo aldiz ikusmenarekin lotu zuen bakarrik edertasuna, eta uste dut badela isla gero ez gure gizartean eta gure kosmobizioan zentzumenen artean badagoelako horrelako kategorizazio bat, eta gehien inporta diguna edo gehien balioan jartzen duguna ikusmena da, ez dago zalantzarik. Eta orduan, hau ere kulturala da, evidentemente, eta orduan hori galdetu nahiko nizuek, ez? Sentsazioa baldin bada, nola pertsibitzen da edertasuna zentzumenen bitartez. Honetarako adibide oso konkretu bat ekarri dut, dakidan esparrutik, eta da, ni antropologia ikasitakoa naiz, eta antropologiako... Antropologoa zara. Venga, Biana... Bueno, karrera egin nuen, eta metodologia oso erabili bat antropologian, batez ere igual lehenago, baina gaur egun ere bai, da beaketa parte hartzailea. Dela, zu oso labur eta oso gainetik esplikatuta, baina da, zu espazio batera joatea, eta han jasotzen duzun hori, apuntatzea, gero hori analizatu alizateko, ez? Eta deitzen zaio beaketa parte hartzailea gaur egun ere asko, eta claro, ez dago bakarrik lotuta ikusten duzunarekin, ez? Bizi duzunarekin, entzuten duzunarekin, usaintzen duzunarekin ere lotuta dago. Orduan badago orain korronte bat edo jende bat pertzepzio parte hartzailea deitu nahi diona praktika hori. Eta uste dut zineman eta ikusizko hartzen diren arteetan ere badagoela zentzumenak bilatzearen zerbait, eta ez dakit nire sentsazioa den edo baden ala, eta hori da galdetu nahi dizuguna, zuk ikusentzunezkoetan lan egiten duzunez gero nola txartatzen dituzun ikusmena ez diren beste zentzumenak, edo bentsat kontziente zaren hortaz, edo nola egiten duzun lan horrekin. Zaila da, Bai, bale. Bai, a ber, nik uste, da oso kontzeptu zaila azaltzeko, baina nik uste dut beti, estetika kasunetan edo edertasun hori bilatzea zineman edo, nire kasuan behintzat da oso lotuta memoriagaz, ez dakit oso ondo. Baina bai, apur bat, ez dakit basaten jatzuen zuri, baina nire basaten jate asko gogoratzen dutenean nire txikitako momenturen bat beti gogoratzen dut oso ideal. Ez? Jatzu pasetan. Beti ten dugu guraldi ona, beti zatzen da guzkia bentanatik, edo erlako gauzak. Eta nik, historia bat sortzeko momentuan, edo estetika bat sortzeko momentuan zerbaiten inguruan, beti ten dut ariketa hori. Apurat memoria ariketa hori. Noa sentsazio hori jaso duten momentu batera, eta esan dut, bale, zelan izango zen momentu ideal hau. Eta jasotzen zen guzti hori saiatzen aztertatzen irudi horretan. Edo kamararen mugimenduarekin, edo koloreekin, edo argiarekin, edo soinuarekin, zer entzuten dut momentu honetan. Apurat hori, adibidez, binigona apurat espezifikoz, ez dela, Bai. apurua gehiago. Azkenengo lanean, hori nire amaren etxea, da
promo. Claro, no? Venga, ikusi. Da, bai, da nire amari buruzko film labur bat, en plan, Bai? evidentemente, nire amari eta nire amamari buruzko film labur bat. Vale. Eta da ni jaio nintzen etxean grabatuta, bertan. Orduen, eineuen ariketa, memoria ariketa super fuerte bat, eta oso intensoa niretzat. Eta eta adibidez film labur horretako imaginario guzti hori, dator nire txikitako memoria ideal horretatik. Ta oso esanguratxo iruditzen memoriaren idea hau ez, zentzumenekin lotuta, justo total. ikusmena da memoriatik urrunen dagoen zentzumenan nire ustez bentsatez, usainek eta testurek eta gehiago garamatzate memoriara, orduan, karo oso esanguratxoa da egiten duzun bide hori. Gero, hori esaten da asko, baina niri pastinate bebai, askotan, gehien gustatzen jate esan paisaiak eta holan, dire gehien ikusi dotezanak. Eta Ja. hori ez dakit, igual, ez dakit, bebai pastan Claro, zentzua dauka. Gero, zentzumenek lotuta esan nahi nuen, gidoia irakurri nuenean gogoratu nintzelako, ni behintzat oso dituta nago kontsumitzen dudan gehiena, arteari edo, dagokionean, bisuala eta entzutezkoa izatera, ez? Eta uste dut gertatu zitzai dela, badon opera ikustera joan ginenean, aretoan bertan, funtzioak horrela ginela, usai ezberdina egontzela aretoan. Ez, hori ere kontuan Bai. hartu Wow. zela, eta iruditu zitzaidan lokura bat, ez zaidan inoiz gertatu, eta ez zaidan inoiz okurritu hori Ja. egin zitekeenik, baina, Ja. claro, Total, usaimena niri bez. ere hor dago. Eta iruditu zitzaidan, Ja, guapo. kriston lokura, ez antzerki batean, edo, opera batean, zuzenean, usaimenetik ere Ja, zera hori izatea, bai. guai. Oso interesgarria. A ber, orain da pari da bat, eta igual usaiona zegoen aretoan tasun baz, Bueno, Baina egin bazuten zeidea ona, zorionak. Joder. Eta ez bazuten egin, kriston idea ona, egin dut nik. Eta zinemareto, eta me bai, zeko son Zinemareto. fantasia bat. Imaginatu de repente frixa. Ez, edo honekin- bizkotxo usaia sukalde batean, Total. eta etortzen zaizu zineman. Honekin ekarreko dugu aitzindaria Jeronimo Stiltonen usaindun liburu bat. Wow. Pues beste gauza bat. Beitu, horrek pentsatu zuen. Baina, ausentzen zegoen nahiko txarto. A ver. Oso, Segun ze baina, horri. claro, baina ziren Azkenean danak astetan ziren, baina eta... ziren munstroak ez dakitzer gara usain Claro. txarra oso logikoa Vale. zen. Osea, ratoi bat. Ez, baina egia da usaimenarena daukagula super bazterduta eta falta, Bai. lor daitekeela, uste baino errazago ez dakit, igual super komplikatu da lortzea, baina, Ez wow. dut uste. Eta dau, dato random, dau, jatetxe bat Parisen uste dut, igual, ez da Parisen, igual da beste Jatetxe lekuren bat. bat, baina Jatetxe bat dago. pega izetea Parisen, Bai. uste duzu, Dau, da sinema bat, ipindu dutzuela pelikula bat, eta ekarten dutzuez, Ikusi nuen afaltzeko TikToken. Broma, pelikulako pelikulako janaria. janaria. Tu, que guai. Claro, baina eske Eta egin aldiro daitezke pelikula gaur. diferentea. Izango da iguala. Pues Bai, imagina, ez dut Ratatouille uste, pelikula. Hori da. Eta ekartzen dutzue Aize polita. jaten da biena. Ua, ze Aukeratu ona. behar da ondo ze pelikuletara Claro. joan, claro. Ze... Claro. Igual Jeronimo Stiltonen pelikula. Eta seguro hendik askotara ezingo da, Juan. Ez, baina, Diruka bueno. izango da. Gauza Ja. dator. Oie, zeon gehi zantzumenena. Uste nuen ez zuela joko handirik emango eta... Oso ondo. Bueno, Bai. eta ez dutxatzea zaren naizenean adibidez, Usaimena zari. ere bai ari naiz, Bai. ez, osea, zuk zure itxuraren baitan, eta eman nahi duzun itxuraren baitan, usai txarra izatea ere, izan daitekeela Bai. zerbait molestoa eta bilatua. Eta oitu egi gaudela jaboi usainera hori Bai. ere esan egin. Egun batean egarriko dugu libegoenaga, bere usainaren teoria kontatzera, dago usain txarraren alde. Ez que noski Nire ama baietz. be bai. Zer den txarra ere hor dago, Bai, ez? bueno, horregatik Bueno, pixka bat. orduan, programa hau hasi zen esalde batetik, azkenengo grabaketatik irten ginean, Nerta biok omen ondoko parkenean, Zeingo dugu? zer da estetika, zer egingo dugu, zer, blokeo total, eta esan nion, esken nire ustez estetika ez da gauzak eder egitea. Estetika da gauzak irakurriak izan daitezen, nahi duzun bezala, irakurriak izan daitezen lortzearen artea. Wow. Artea esan nuen, Artea esan nuen. ez dakit orain enago guztiz esan nuen honekin egin dugun bilaketa eta gero, ze estetika ez dago bakarrik artearekin lotuta, baina bai ez, estetika ez ari garenean askotan hitz egiten dugu artea, ez da gaur ere ez, badon opera edo zure Artista bat ekarri dugu. film
laburrak edo aipatutako jatetxe horrez, dana dago artearekin lotuta. Eta egia da, askotan ematen duela edukia eta forma dikotomiaren barruan ulertzen dugula estetika ez, eta dela edukiaren kontrako pieza moduan, eta biak elkartuta funtzionatzen duela, eta, enago guztiz adoz ere, eta uste dut egin daitezkela batzutan gauzak bakarrik estetikagatik. Total. Eta nik igual gehiago ulertzen dut poesiaren mundutik edo, baina, uste dut arte bisualetan ere egin daitezkela gauzak, mezua, egileak mezua garbi izan gabe bakarrik estetika bati jarraituta eta estetikagatik bakarrik. Ikustearen plazerragatik. Hori da. Bai, da super baliotsua nire ustez. Bai. Eta Baina hori egitea ere hori egiteak ere mezua da. Ba, esan dut, mezua doka, baina ez da zuk erabaki duzu. Hitz egingo dut honi buruz, porrak jarriko dut. Jarriko dut eta gero berak hitz egingo du nahi duenari buruz, eta zuk jarriko duzu mezua. Bai, edo tatuaje bat egiten duzunean porque gustatzen zaituzu. Bai. Ez? Bai. Baina nire ustez hor dago baita ere justo ifrentzua, ez? Osa, badirudi estetikak pixua hartzen duen lekuan, edo estetikagatik gauzak egiten ditugunean, ez ditugula mezuak ematen. Eta hori ere ez da gira, evidentemente. Eta esan dut, estetika ez da bakarrik envoltorio soil bat, baina estetika ez da bakarrik balio duen zerbait mezua emateko. Osa, bi alderdi horiek nahi nituen argi utzi. Eta beste zer duzu esan nahi? Igual tita, aurrera joango gara, galdera randometara. Errandonetara. Galdera errandoma. Osando, vale, betiko 3 galderekin hasiko gara, ja ohitura den bezala. Ane Berriotxoaren bizitzako datu random bat. Vale. Lehenengo esan duzuenari lotuta, nik jolastu nuen futbolera txikitan, eta nire lehenengo partidua, bizitzako lehenengo partidua, izen zen Berriotxoan kontra. Bai, zera! Berretan. Eta sartu duzku zen 10 gol. Apa Berriotxoa! Traumatikoa. Super. Es que sari pila hartzeta gure ligan ziren, en plan, Berriotxoa. beste guztiak, eta eurek. Es que Ibar Susibe... Claro. Ojo, Ai, ze poli. Ze onda, ala, oso polita. Orduan, claro, Berriotxoa Futbol Club da aneren Wikipediaren parte. Agertu momentu daiteke batean. zure Hori da. Wikipedia, Berriotxoa futbol taldea. Gutxi, labur. Bai, Ez baina, asko. bere debut futbolistikoa. Trauma katalean, exactamente. Zuek, nik esango dut, Ane Berriotxoaren datu randoman niretzat da, grabatu zigula Izeari eta Bioi. Bueno, claro. Jende egun horretan ezagutu genuen jendearekin bideo porno bat. Hor dago, YouTubeen dago, Hola, Salvadorren eraman nazazu bideoklipa, da. Bai. Bideo porno bat ditzaio gure artean. Bai, gure artean. Bai. Berezia izan zen. Gero itu ginen, baina eran pixkat fuertea zen. Esperientzia bezala potentea. Egiten horrela, bagenekin bezala norden. Baina, zinen ez azagunak? Asko bai. Gu ezagutzen ginen gu. Taulat. Ostras! Bai. Bueno, Gero, ordutik jende horrekin beste harreman bat daukat. Beste leku bat. pasatzen da. Beti gertatzen da. Bueno, nire datu randoma da, grazia hundia egiten dit, zure instako izena dela Antxoa. Nire lagunek deitzen duzti antxoa. Nena, bai! Mira, Buah, nire motea, zer en plan, polita. antxoa. Superona da, Ane Berriotxoa, antxoa. Antxoa, Es claro. que perfectua da. Mira, en plan, mundu guztiak deitzen duzti Bai. antxoa. Bueno, pues enbendiko banera. Antxu. Antxoa. Nire kostu dinaten ondino esatea, eta dituz diolan biziosoan, baina... Wow. Bai. Eta nire karri duan datu randoma, ez da datu randoma, ez datu publiko bat da. Baina, Antxoa ere bai. nire amaren etxea film laburrarekin batera, edo gero ez dakit edo lehenago, atera zenuen argazki Bai. egindako liburu bat, nire amaren etxea izenekoa, eros dezakezuena, por cierto. Bai, bueno, más o menos, baina bai. Meros dezak. Hori. Bai. Badago, elkarreko webunean. Saiatzen bilatzen bazara, dugu. lortu dezakezu. Hori da, Animo. saiatu. Saiatu oso fuerte. Zein urtaro zara, zure ustez? Udazkena. Bai edo ez? Ongi, bai. Igual Eske bai. esango nuke bai. Zergatik Bai, zure bai, bai. ustez? Ez dakit. Vale, Sentsazio udazkena bat. zarelako. Hori da, Vale, ya oso está. ondo. Horoskopoko ze zeinu? Sagitario. Ez dakit, nik. Ez dakit. Ez dut Es que ezagutzen Sagitario askorik, ez dakigu, baina egiten A ber, dugu. apurra bai. Ez que zerratik... Niri esan dozte inoz jenteak, buah, zara super sagitario,
Zer da Sagitario egiten du? Ez dakit. Osa da, 13. programa, eta ez daukagu ni idea, honi Ni idea, buruz, ni eta idea. jarraitzen dugu galdetzen. Nik esan nuen, Porque sí. entzun behar dugu podcast hori... A ber, ongi dago, datu bat, bezitakoa, Datu bat, Sagitario bai. zara, bale, eta Bai, bai. untzulek gualtaten dugu, pues, Zer daki qué guai, urtaroi Sagitario. buruz, aizea? Ez errez. Pues lehentzat lau dira. Ja, bai. Eta zema dira horoskopoko zein. Amabi. Amabi. Ofiukorekin 13. Hori da, venga. Jendeari gustatua ez arren, zuei ederra iruditzen zaizuen zerbait. Da komplikat. Nik oso argi daukat. Bai. Kanak. Niri Osa, ez. niri me encanta kanak. Bai. Eta ez bakarrik, igual, amona hilezuri bat, Osa, ni dauzkat bi kana edo hiru ezakit, ze batzutan ez ditut aurkitzen. Eta nago, super A zoriontsu. ber, niri behin bat ateratzen eta poztu nintzen, baina esaten dutelako kanak ateratzen bazaizkizu, ez zarela burusol geratuko. Bueno, Toma! Toma! Baina, bueno, nik hori esan ere, aldatzen ari ametsa da. bizitzan da, izatea melena hileu, baina kanekin. Precioso. Nik jendeari harrapatzen dio baina bat. Vale, berdin zegu. Aner, nik zure... metro... Egon naiz Bartzelonan eta metroen estetika hori, inframundu hori, kable pila bat hor iluna. Sensazio hori ikutzen duzula zerbait eta esko beltza aterako zaizula. Oh, Baina hori, nik uste dut ja jendeari orar gustatzen zaio. Osa, badela estetika bat... Bai, hain da apurrat modan. Izatea dagoena. underground. Ja, igual bai. Raperoak Jo, baina, pilat molatzen dit. Ja, Rollo ez du ilun. balio ze da jendeari gustatu ez arren. Kanak ere gustatzen zaizkio jende bati. Ja, norbaiti Ez dago modan kanak edukitzea. Bueno, ban... Niri gustatzen zaidan gauza bat jendeari gustatzen ez zaiona, Bai? da aner. Ni! Bueno, ez dakit ona edo txarra. Baina eskerrik asko. niri ez dakit, bueno, ez dakit, ustot hau dela holan, baina niri kolore horia. Da kolorea Da nire super kolore favo. Benetan, baina kolore super marginatua, Aizea Bai, doa. Bada. Gaur harritzen naiz zela hori zetorri. Enez, ez daukat errepa hori Daukazu apenas. kamiseta bat egunero jazten. Gezurra da, aner, gezurra da. Baina da nire kolore favo. Vale. Baina normalean jentari zako gustatzen. Egia da, Niri egia ez da. asko. Da Niri super ez. Egia da. A ber, dauz horiak eta horiak, hori ez. Ez duzu ikusten, baina... Ez que ez duzu ikusten, baina da Ah. hori... Hori da horia? Itxusi Ez da bat. pixka berdea? Hori ez. Ez, hori beige izan nahi duen hori bat. Hori da. Ez daizkit koloreak Nire asko. amaman itzeko horia, ba igual ez. Ja. Baina horia, Horia plastikoa botatzeko kontenedorena. hori bai. Baina hori da pixka naranjito, Ez da naranjito. Ez, da horia. Horia, puro. Bai. Vale. Da hori, Puro, hori. vamos. Zer izango zinateke lehenago? Autobuseko txoferra, kamioilaria edo taxista? Ni kamioilaria. Totalmente. Oso bakarrik. luzea, Oso antisoziala. Ja. Ni autobuseko uste dut, lineako autobusa. Gente da super desagradablea. Super, Bai, baina Ja, taxista baldin lineakoa bazara, eta aguantatu egunez. behar duzu txapa bakoitza, Eta Horregatik banaka. kamioilaria. eta autobusera baldin bazara jartzen du. Ez hitz egin autobus gidariari. Ja. Ja, baina jendeak... Eta Ni autobus taxista gidaria. banaka da, autobusean, taxistari kontatzen dizkiozun eta taxi baten barruan egiten dituzun gauzak asoz pribatuagoak dira. A ver, tegia da, taxista bazara igual ez duzula pagatu behar terapeuta, porque le cuentas a la gente, o sea, Ja. jendearekin hasten zara hor tal, eta ya Ja. está. Ez que niri... Baina kamioilaria iruditzen zaidalako lanordu asko, urruti, Ja, hori denbora bai. asko, da pixkat arrantzalea lurrean. Bueno, baina izan zaitezke Segun ze- kamioilaria Bizkaia makarrik. Hori da. Ja. Bueno, ez da arrantzalea gauza bat, lurrean. Amabos minutu ezen ditugu eman galdera. Vale, venga, azkenengo bat. Pelikula eder bat. Jo, eske hau punto jarri dut, ageratuko nahi superenkulta. Ba, nik justo lehenko gunean ikusi nuen La Quimera, bakizu de pelikula Ez da, dut ikusi. da orain zinetan, eta ikusi nuen sensazio hori de ikustea eta esatea, literal hori, ze ederra. Osa, Ja. como, Osea, hori da galdera pixka. Ze gustoa. Ez, pelikula ez gustatu Hori. arren gustatzen estetikoki jate, gustatzen zaigun. Baina La Quimera. Vale. Ni espaldian bastante pelikula ikusten ari naiz, oso arrara da nigan hau, baina eman ditora. Eta ikusi nuen Okorno, eta gustatu zitzaidan, eta aparte iruditu zitzaidan oso Superpolita. ederra. Ni geratuko naiz gaizki, baina esango dut oso pelikula gutxi ikusten ditu dela, dena ezin da. Eta gogoratzen dudan bat, aspaldikoa, eta gainera euskal zinema babestuko dut. Esango du, Estetikagatik amamako arbolak, osea, zuaitzoiek erortzen aizkora, iruditzen zait, osea, oso aspaldiko oroitzapena daukat, baina politarena bezala. Ni naiz oso marrazki bizitun zalea, orokorrean, gustatzen zait. Bai.
baina esango dut sukalde kontuak. Ez duzu ikusi, tia. Ja, baina ikusiko dut noiz bait. Eta estetikoki oso ona irudituko Hiru aldiz zaizu. saiatuk naiz ikusten. Bai, urrengoan lortuko dugu. Vale, eta aurrera ingo dugu igual, ez? Galdera Bai. randometatik aurrera. Vale, orain, estetika zari ginela, guk egin dugu bilaketa lan pixka bat, eta topatu dugu kategoria estetikoei buruzko informazio pixka bat. Antza, kategoria estetikoa daude, zer diren, esango dut horrela itzuli dugun zera batetik, artelan batek gizakiengan dauden juzgu estetikoen ondorioz eragiten duen inpresio afektibo eta sentsazioen multzoa. Totxo. Da kategoria estetiko bat. Sortzen duen sentsazio multzoa. Izango da. Afektibo. Eta daude, 6 printzipioz, gu topatu ditugunetan, 6 kategoria estetiko. Hau da ikusteko ez dela edertasuna bakarrik, eta ez dela edertasunarekin lotu behar, estetikak bilatu ditzakela beste kategoria batzuk ere. Eta dira, ederra, sublimea, tragikoa, itxusia, groteskoa eta komikoa. Orduan, arteaz ari garenean ez gara ari estetikaz bakarrik, eta estetikaz ari garenean ez gara ari edertasunaz bakarrik. Orain, hau esan da, itzein egin behar da hemen zerbaiti buruz. Orduan, hala ere, edertasunaz itzein dugu. Ta jazta. Eta jazta. Ados gaude. Ez da, estetika edertasuna, baina edertasuna askotan atera denez, Bai. edertasuna itzein dugu. Zer da edertasuna? Zer da edertasuna zuen ustez? Nisto datorrela apur bat hordik ikustea gustatzen jatzun zerbait, da ederra, ez? Ez dakit. Nik ederra den zerbait ikusi gure dut, eta ederra ez den zerbait. Ja. Igual da oso Ongi dago. kruela hau esatea. Ez, ondo. Baina, a ber, Bai. bai. Nik batzuetan lotzen dut, eta ez igual zetzu guztietan, baina edertasuna ontasunarekin, edo ondo dagoenarekin, oda ederra dena ondo dago, egokia da bilatu behar dugu, eta itxusia dena, esan nahi dut, logika batzuen baitan, baina itxusia dena baztertu behar dugu, eta ego gustatu behar, ez? Bai. Bai, evidentemente da zerbait oso kulturala dena, eta nik asko lotzen dut edertasuna perfekzioarekin eta ez simetriarekin, edo nola da, neurri perfektua arkitekturako karakolori eta horrelako zerak badaude. Baina nik amurizarekin ez zain genuenean bezala zorion eta poz kontzeptuen inguruan, ez askotan filosofian hitz egiten da edertasun eta eder eta polit kontzeptuen inguruan, ez? Ederra izango balitzu bezala zerbait objektiboa eta polita izango balitzu bezala zerbait subjektiboa. Eta nik ederra lotzen dut a priori plazerarekin ere, bai, baina ez dakit. Bai, ala jartzen du. Edertasuna, uste Wikipediatik atera dugula, hau ere. Edertasuna gauzak plazerez pertzibitzea dakarren ezaugarri bat bezala deskribatzen da normalean. Edertasuna giza existentziaren hainbat alderdiri loturiko nozio abstraktu bat da. Orduan, hemen abstraktu jartzen du. Guk Bueno, ulertzen jartzen zuen inkontzientearen ez dakit zer. Bai, Borratu dugu, jende- ez dut delako nahi. Ez egin kontzientearen abstraktuaren ere jartzen zuen, geroago. Edertasuna orduan, ulertzen duzuek gauza guztiz subjektibo bat bezala, edo behintzat uste dugu gauza guztiz subjektiboa dela, naiz eta gero behar bada praktikan kostatzen zaigun. A ber, Nik printzipioz bai, sinesten dut horretan, eta ulertzen dut edertasuna movida. bai, baina gero gauza batzuk direla ikusteko superplacenteroak. ulertzen dut, baina aldi berean Claro. nola izango da urjauzi bat? Osea, ikusi duzu urjauzia, Claro. nola izango da itxusia? Total. Edo ez dakit. Iuna bar bat. Tubo batetik erortzen bada ura. Ja, baina, Ja. osea, ulertuta dena dela Baina ez da urjauzi bat. ulerkera hori, no? sozial baten ondorio, hor. berez, beste eziketa bat, beste kultura bat Nik uste du edukiko bai bagenu. dela sentsazioen movida hori, ez? Normalean, adibidez, iluntzeak, esan duzuna zuk. Normalean zuk ikusten duzunan iluntze bat, edo zauzunan iluntze bat ikusten, zauz lasai. Ez zauz lanean, ez zauz... Normalean zauz Ja. maite duzun jenteagaz, ez zauz lasai, ez zauz... Jende gutxiren lana da iluntzeak ikustea. Claro. Bai. Claro, eta da oso
oso, danok ditugu momentu bat gure bizitzan super polita iluntza bat ikusten. Ja, Orduan, hori lotzen da, dugu zozer ederragaz, zozer politagaz, zozer lasaiagaz. Orduan, klaro, hori gusten jako, lasai egotea gusten jako mundu guztiari, eta ez dagoenari gustetan, sentitzen dut pila bat. Egia da, are, norbaiten lana balitz, iluntzeak ikustea, igual beretzat elirateke hain hori ederrak. da. Claro. Orduan, Zurarana baldin bada, mitika personak daudena hor ilunagarri argazak ateratzen egunero. azkenean, Eske nori gustatzen zaio bere lana? Gustatzen bazaizu prengau. A ber, nik esango nuke, a priori objektibotasuna ez dela existitzen inoiz, sorpresa, eta oso lotuta dago zuk aipatu duzun horrekin, baina bai existitzen dira arau sozialak, eta existitzen da kultura bat, existitzen da transmisioa, eta existitzen da gu hemen. Orduan, bai, iruditzen zaizkigula gauzak objektiboki edo guk ala erabaki gabe a priori gauzak ederrak eta lotu dezakegula objektibotasunarekin ez, politegoa irudituko zaigun bezala antzinako graziako ez dakiz zer, besteleko batekoa baino erentzia hori dakargulako. Horrek ez du esan nahi, ez denik subjektiboa eta evidentemente bada, baina badakargu guk karga historiko bat, simbolo batzukiko atxikimendua ekarri diguna. Eta guk ere reproduzitzen dugula Bai, esaten dugunean, kultura pertsona hori. guapoa da, normalmente da objektiboki Betetzen dituelako kanon kanon batzuk. estetikoen, esan nahi dut, badagoela hor. Eta denarekin izango dela horrela, nahiz eta gero kostatzen zaigun praktikan. además, da, esaldi bat esaten deuena jendea, ez? Da igual, ni bai izan dut inoz de... Objektiboki. Niri esate gustetan, baina objektiboki da guapoa. Eta Baina objektiboki esaten dugunean, Claro. ari gara esaten kanonikoki Horregatik da normalki. interesgarria objektiboki hori erabiltzen dugunean izatea objektiboki existitzen den marko eraiki baten barruan Bai, horregatik objektiboki. niri gustatzen zait inkluso zentzu horretan objektiboki, ze denok, baldin bada kontestu batean denok ulertzen duguna hori, ze ari gara objektibotasuna ere ezartzen marko horretan. Ez Bai, dakit. baina, arriskutsua da, ze Bai. askotan berba horiek erabiltzen ditugunean ari gara azten Bai. badagoela marko bat ez dena Bai. objektibo. Bale, alegia, edertasuna ere dela funtsean edertasun deitzen dioguna. Eta ia. Wow. Eta hau ere dela beste mila gauza bezala naturalizatu dugun zerbait berez naturala ez dena. Adibidez, euskal paisaia berdeaz hitz egiten dugu, baina gero joan basaurira, joan pasaiara, bueno, Pasaia, segun ze eske pasaia pasaia dago zen. itxusia eta polita. Bai. Argaziko pasaia edo eta bapatean atzeko pasaia. Nafarroa joan bardeetara eta ze berdea, euskal paisaia. Hori, ez? Bai, kontra. Lehen esan zuk, Donostia ze polita, bueno, joan intxaurrondora. Zane, bai, Donostia da polita, kontxa. Bai, Baina, gero igual gustatzen zaio norbaiti pasaiako portu bat eruditzen zaio preziosoa. Bai. Han ergaipatu duen Metroaren estetika horretan. horretatik, eta badagoela jendea gehiago gustatzen zaiona zera urbanoa, ez dakiz emagarren mendeko edifizio itxur, Eta gero aldagai ezberdina daudela, ez? Kontxa polita da. Bai, ondoan baldin badauzkazu, 30.000 turista, igual ja ez daien polita. Osa nahi dut, zerk egiten du polita eta ze egoeratzen da polita, porque kontxa polita da zu bakarri zaudenean. Karo. Noiz dago kontxa gutxik. gauetan. Eta adibidez, eta hemen barkatu, Donostiako jendeari. Oso ongi, sartu. Niri kontxa, Ez da inbesterako. Neri ere ze gustatzen, baina bueno. esan da dago. eta igual, hau dator bai, barkatu, baina nire txikitako mobidengatik, ze ni beti joanaz, igual beste ondartza mota batzutara, eta orduan niri ondartza horiek, como que, eta ni adibidez nau, niri kontxa, pues, eroaten dozte jau Benidorrera, beste Bai. baten eman. Eta ondartzak ere zergatik Barkatu, dira bai. politak, oporretan joaten garelako askotan lasai gaudenean, Baina daukate lasai gotera. area. Bai. Ninaz super area fana, Bai. Beitu, Desagertzeko zorian dago area. claro, Ah, bai. zaindu area. Ari gara area kontsumitzen gure posibilitateen gainetik eta areak sortzeko behar du denbora pila bat. Dago, area Baina krisian halko gaude. dira Hau da areak Areak, artifizialki baina sortu. Claro, baina esan Harri dut. bat. Halko da izotza. Lija batekin. Halko da artifizialki sortu izotza eta eraman poloetara, txika, pues no. Ja. Bai, bueno, nere. Ondartzak dauz. Vale, azkenengo puntu motx bat egingo du, txiki-txikia. Orduan, kontutan hartuta, estetika dela gauza subjektibo bat, eta ez dagoela objektuarengan baizik eta begiradan, tresna bat ere bada begirada hori, tresna bat ere bada estetika, begirada sozial hori eraldatzeko izan daiteke, alegia. Hitz egin nahi dut performatibitateaz. Eta lehen hasieran Sorpresa. haizeak bere sarreran aipatu du pixka bat ere, estetika ere
performatzen den zerbait da, gure estetika propioa, baina baita konsumitzen dugun estetika, gustatzen zaigun estetika, ontzat jotzen dugun estetika, itxusitzat jotzen duguna, eta perforretan bizi gara, ez da neutroa, eta perfo estetikoak denok egiten ditugu, eta denok baliatzen ditugu, eta askotan superbaliagarria dira. Ezakit, zenbateraino bizi duzu ez zuen estetika propioa ere perfotik, zenbateraino gara kontziente horretaz? Hasi zuek. Nik uste dut estetikak balio duela mezuak transmititzeko, eta nik hile luzea izateak mezu batzuk transmititzen ditu, baina ni joatea unira hilezekinarekin eta txandalean, beste mezu batzuk ematen ditu, eta non jazten zaren nol, evidentemente, eta ni orain momentu honetan, ara naiz bizitzen nire estetika oso modu aldakorrean. Osea, jazten naiz egun baten 80 urteko amono bat izango banitz bezala, urrengoan 16 urteko mutiko bat izango banitz bezala. Urrengoan joaten zara, azkena egon ginen bezala, amonazar baten alkandora batekin, baina gero txandal Adidas bat gainetik. Ya está, y fue increíble, super pozik luk horrekin. Osa, nago hor, mezu diferenteak ematen jendeak ez jakiteko oso ondo nondik jaso ni. Nik uste dut batzutan izan aldala, dau super ondo mezuak bidaltzea gure estetikagaz, baina uste dut batzutan mezu hori bihurtzen dela mezu utz batean, ez? Bai, batzutan bai. Eta hori nik uste dut zure izaera eta zure estetikaren arteko koherentzia hori lortzea dela super saia gaur egundiko guzen estimulo guztiekin, eta bide hori batzutan izan aldala arriskutsua inkluso. Eta joan alzarela puntu batzutara galtzen dozula benetan zarena. Ez dakize puntutara artean hain importantea hau, baina ni sentitzen dut gehien bat gazteagoan nintzenean galdu neuela benetan basikoena estetika hori bilatzea batik, ez? Ez dakit oso ondo, bai, bagara gure estetika, baina ze puntutara arte... Ez gehiago da konturatzea beti performatzen ari garen estetika bat, baina... Hori da, baina nondik dator performatzea hori, ez? Ni adiez, askotan noa normal bizitzatik konturatu da derrotaz, eta batzutan adiez konturatzen adiez askoz gehiago nire estetika horren perfoaz violentzia jasaten dudanean horrekiko, alegia bestela lasainoa biztzati, baina batean iristen zara umez betetako klase batera eta joan zara, ezakin dora joan zaren bezala eta derrepente zaude eta begiradak hitzak gauzak, ezakit, orduan estetikak hori batzutan jartzen du hori ere jo puntuan gehiago, ez? Ezakit. Bai, eta gero nabaritzen duzula, hartzen dituzun autuen arabera ere bai jendearen jarrera aldatzen dela. Ni kalba nintzenean, aipatuko dugu hemen ikusleak etzineten ontzeko garaiatan, aizeak denbora desiente zeraman zuela... Urte bete izan nintzen kalba. Zerora mozten zuen hile. Eta jasotzen dituzun begiradak eta komentarioak eta zergatik, eta eman bertuzun azalpenek ja azalpenetan ja ikusten duzu zure autoestetikoa zalantzan jarrita eta zure autoestetiko hori baztertua eta inkluso jende batek autobusan egual ditziz daizu ninoen esertzen ondoan. Edo ume batek udalekutan pentsatzen du minbizia daukazula. Ez, dira ikuspuntuak asko aldatzen duela ere baizuk hartu duzun autua. Eta guk ere jende estetikatik, esan dut, gizon batzuk hautatzen dute estetika bat beldurra ematen duena. Hori da. Eta gustora daude beldurra ematerekin. Eta gustatzen zaie eta morba ematen die. Eta horren oso kontra gaude. Hori da esan nahi nuena sarreran ere. Oso ondo esan duzu gainera. Vale, eta hau esan da... Zerbait esan nahi duzuane edo pasako gara jolazera? Ez, apur bat hori ez, bebai, batzutan estetika bat datorrela nonbaitetik eta igual ez da guztiz, igual izan alda apur bat destruktiboa edo denbora guztian gure autuak epaitzen ibiltzea, baina ustut lortu behar dela oreka bat, koherentzia hori lortzeko, bestela, zuke bidaltzen duzu mezua izen behar da apur bat koherentea, zu zarenagaz, eta motoma duzu beldurra, igual zara toto. Nazkagarri puta bat. Eta azken apunte bat, epatuzunarekin aldartxo bat, estetika guztia duz non baitetik,
Kontuz, apropiazio kulturalarekin. Ojito. Jolasera pasako gara. Sentitzen dugu anez, proposatuko dizugu jolas bat, akaso zure lanetik gertuegi edo Ez naiz etorri zure una lana lanera. den zerbait, baina gurekin tono jolastiago batean egingo dugu. Eta egingo duguna da, bi ekipo egingo ditugu, ja eginda Bi eta daude. Askotan, pues, onak eta txarrak, hori da, onak eta gutxarrak. Egingo duguna da, bideoklipak egitera Ona eta hiru. jolastuko gara. Bi pertsona, ekipo bat egongo da begiak itxita, eta bestea begiak zabalik. Eta jarriko digute abesti bat eta bideoklipa. Claro, begiak itxita dituztenek ez dute bideoklipa ikusiko, eta egin beharko dutena da, ideak bota ba. Lotuko nuke ez dakizeko kolorerekin edo ze estetika edo ze giro sortuko luketen Ze bideoklip bideoklip hori egingo egiteko. genioke. Eta zuek bitartean egon zarete ikusten. Orduan, bueno, ikusiko da zer gertatzen den, edo objektiboa den eta gauza berak pentsatzen ditugun, edo beste leku batera. Eta entzuten ari zaretenok, zuek jolastu, bakarrik asmatzera zer den entzuten duzuena. Hori da. Eta gero ikusi etxean tranquilamente. Asmatzen duen taldearen parte. Gu hasiko Gu gara hasten behiek gara. isten, bale. Punto prestatu du dena, Beraz, inork ezak Ze zer. ongi guaztea, ez? Vale, venga, ba. Punto jeitxi, Nire ustez, Aner, Bai? dago itxasoan. Bai. Bai, edo Nik korrika kotxe bat. imaginatzen dute, Norbai korrika. Korrika baina belardi bate, ez, lehorra, lehorra bezala. Ez, dago oso modernoa da. Eske, tin Errepide horren baten, hiri timbrea. baten, errepide baten. Nik imaginatzen dut, mitiko plato txuriak denak izaten direnak, edo brillo dun lurra bezala, horrela, Grisa bezala. gris brillo dun... Espiluak, eta hola. Oh, ispiluak, jas! Argiekin ispiluak. Eta orain hemen dago pertsona bat bakarrik enfokatuta. Bai, Orain bera bakarrik. kantatzen ari den Kantatzen pertsona, ari dena, exactamente. Ondo ari gara? Ez da bat ere. Bueno, baten mundu zu, Bueno, Baina- Ya está, irekiko ditugu begiak. zegoen denbora guztian tipa bat preso kotxe baten barruan askatzen. Kotxea esan dut. Kotxe esan du. Eta esan duzunean, orain enfokatuko dute pertsona, eta derrepente enfokatu Toma! oso ondo. Eta nahiko modernoa. Bai, bueno. modernito, Ja, baina nik ez nuen imaginatzen hainbeste historio bat. Ez. Pintatuta. Bueno, Aner. Ondo, Nahiko Osea, ondo. bastante Eta ado. oso emankorre, Azkar gainera, Emaritxu. Bai. Zein zen, punto? Lehenengoa, hemen, bat, ezta? zemakia. Osea, aitortzaren De la porteren klap. Klap. Oso ondo. Klap denok. Venga, orain cambio. zuek, a Orain, ber, zer a ber. zenbakie punto? Iru. Venga, iru. A ber, guia jakingo dugu, ez? Bai. Ea, ikusta. Ni super txarra izango nahi. Ez jakitea bezala. Ai, ama. Nire ustez dago banda bat jotzen, sin más. Zer? Banda bat jotzen. Ja, nik imaginatzen dut hiri bat. Eta norbait hiritik ibiltzen. Eta como... Baina oinez. Jentea inguruan. Oinez azkar. Azkar. En plan, videoclip ochentero, ez dakizena saldu. Bale, orduan, nik irudikatzen dut orduan ez pixkat. begiratu. Enabil begiratzen pantalla. Irudikatzen dut orduan pixkat zuri beltzean egon daitekeela. Boa, bastante guapo, zuri Ez? beltzean. A ber, nik ez nuen irudikatzen zuri beltzean más tono marroiak eta Bale, moi ados, grisak. balio dit. Baina gero kolore punto batzuk, igual, arropan edo... Bale, baina nire ustez protagonista kantantea da, osea, ez da Bai, aktore bat. ez, kantan, doa besten kaletik. Bale. Eta igual jenteagaz ez dakit, gurutzatzen, baina igual oso aspergarria, ja hau aldatuko zan. Bueno, ireki begiak, egonda horrela denbora guztia. Debra guztian gauzak egiten, makina Koloreak eta erropa eta hori Eta oso ochenterotasuna. asmatua, baina kalean ez daude. Ez. Eta ez dira ari kantatzen. Erropetan kolore tonduak Ai, oso ama, ondo que asmatu guai, duzue. Oso idea ona da. Asko gustatu zain niri bideoklipa. Dain zuzen ere, Oak Go taldearen Here It Goes Again. Boa, inglesez ondo egi esan dut igual, Bai, nazkagarriki bestela. Boa, nazka bezala. Venga, ba, oso next. ondo, A ber, Aner, osea, orain Bai. ezin Bi, gara orain bi. erdituko gelditu, 6, venga, gero Claro, begiratuko izango da dut 6. Aneren bat, que vergüenza. Nik hau ikusi dut uste dut. Nik ere bai. Osa, baina eske bideoklipa ez du gogoratzen nahi emazte lotxa. Osa, olaia gertuko da, Da, no?
nik dakit portada, kotxe baten dago bera, en plan azkar. Iluna da. Eta dago... Ez du balio kopiatzea, no? A ber, tia, baina ikustaukagu. Hola da. Deskanpau badago, esango nuke. Eta kantatzen du berak. Bai, baina nire ustez hemen dago mugimendu asko, tia. Osea, Bai. Bullas, osea, jende asko Da, mugitzen berez. desahogatzea bezala. Osa, Bai, como eske kantan gauza asko gertatzen dira. Violentzia askatzeko... Osa, Bai, gorputzaren oain. bitartez violentzia askatu baina jotzen. Ez zan hor. Ez? Bai, baina... Osa, ez du jotzen, igual airea jo edola. Eskerrak ikusi duzuen, A ber, ari gara saiatzen azten Nik badakiguna. ikusi dut, baina da gaua. Claro, bai, iluna esan dugu. Da gaua. Oian Oian ikusi ireki dudala, begiak begiratu ikusi dudala du. nigia. Pero, a ber, eske bagenekien ordonare ginen beste zerre bilatzen. Bai, ni ez, Ni uste nuen oso ondo ari nintzela. Bale, azkeneko bat? Osa, daude bi tipa denbora guztian, kotxe baten bideiatzen bezala, eta gida planoak nahiko aldatzen zirela, eta kotxen horrela. zuke indako dago? Bai. Ala, tia superguai dago. Bai. Sorrontzako kebapean. Increíble. Oso majoak, Kebapekoak. spam hemen, super majoak. Denok zorrotzako kebab. Kebab, asko gustatzen zei kebab. Pues, Juan Da, olaien ziarteren dena begira daudelaik. Hau asmatu dugu Bai, nekien, hasieratik, baina- oso ongi. Bai. Claro, eske ez du balio. Azken, a ber, Azkena, zuek. zenbaki punto? Lau. Lau. Zaila da, jolasa, Asko, baina ondo dago, Eske ez jaitea dutela. Niko baten du anuntzioa, abestia Bai, aurrean total. dagoen. En plan, banku bateko anuntzioa, Nire ustez dago, jende pila bat, oso modu ezberdinekoa, bai, abesten. Como, Nik imaginatu das danak igual jantzita. Vale, igual jantzen En da, plan, baina modo jende koro. oso ezberdina, como helduak, zarrak, Vale. no seke, umeak. Bai. Eta... Ai, komplikao. A ver, Ze kolore ikusten dituzue adibidez? urdina igual. Ez. Bai, baina oso kolore como lasaia, urdina Bai. argia, horia, baina hori itxusia, como argia. Hau da, This is America! Jo, ja. Eta ikusita daukazu bideoklipa. Bai, mondotxo tiro bat, tipo baterik, ez da? Da hori, ez da? Claro, es Bai. que hasiera da tramposoa. Oraindik ez eman, hasiera tramposoa da. Eske, claro. Claro, es que on ja dekotori burua. Ba, irekin nahi behuzue Bai, begia. bai. Punto trampati gaur, Da, onda? olako leku handi baten bezala. Baina, begira, koroa. Orain bonito, bai. Bideoklipa da increíblea, Increíblea. Ez que hasieran zegoen leku handi Claro. huts bat Bilboko terminala Dena ematen zuena. utxita ezea, jende pila bat ikusten Jende du. pila bat, eta zen, tipo bat gitarra batera joaten. Txiri, lasai. Azken, nik imaginatut, rollo korito hori. Ja, claro, baina... Dipe bai. Ba, oso ondo, eta Oso ondo, honekin eta honengan... Ba, ez du guain gaizki ere egin. Nahiko ondo, Ez. Kontratauta, no? Orain etorriko da... Kolabo. Ba, ojalá, nina dut ikusi bideoklipak grabatzen. Ikusi beste egun duzu. baterako. Ba, behar dut asestrak meretzirako. Ba, idatzi. Vale. Bueno, jarri noen anuntzio aldengo gunan Instagramen. Jarriko dut berriro. Vale. Apunta da non gizet. Orain etorriko da bideoklip baterako oso pertsona baliagarria, oso ondo egingo luke. Gure kolaboratzaile Aitor Altuna Etxabe. Apatxor! Aitor Altunaren harrikada. Kaixo Aitor. Kaixo Aitor! Kaixo denoi! Zer mauz? Ondo, gogotxu, Urduri. nire sekzio txorako. Gaur ekarri zuen, gai nagusia estetika da, baino ekarri zueten gaia asmoa izan da, zehaztea oraindik eta gehiago, eta iritsi naiz paisajismoa eta lore zaintzara. Ados, nire munduko gai favorito igual. Esango duzue, zer daki Aitorrek paisajismoaz eta lore zaintzaz. Zer daki Aitorrek paisajismoaz eta lore zaintzaz? Oso politakimo. Bueno, pues ez dakite zer. Vale. Baino, gaurko saia prestatzeko, informatu naiz. Kriston pila. Asko. Bai, paisajismoa, lore zaintza eta hiria. Edo herria. Hiru hauek gurutzatzen baitugu, atatze ezkigu. Batetik, hiri eta herrietako parke botaniko abandonatuak, balio hautela, edo nerabeak liatzko, edo nerabeek litruak iteko. Behar direla horrelako espazioak, Bai, Bai, eta nerabeak. Gero ez da itzi hau da. Horregatik. bai. Bestetik azkau, gure herri eta hiri urbaniteetan, edo zein iskinetan, herri Parkea. udaleko... Ez, parkea baino gehiago, kale iskinetako zonatxo horiek.
Balio dutenak Lorontzi jendeak ez publikoak. deskantzatzeko. Bai, Eta txakurrek txizeiteko, bai. basicamente. Bai. Baina nire ustez pertsonik ere da, oso erabaki politiko bat da, jendea ez, adibidez, alderdi eder Donostian, egotea lorez josita, dago erabakita, jendea ez da dinetzan hor, ez izateko parke Ja. bat, izateko bakarrik dekorazio Okupatzeko. hutsa, oso pentsatuta dago. Bai, seguruenik bai. Bai, segurunik, bai, fijo. Ez dakit zer den. Horre, ontzan korronte bat, Udaletxe pareko. Tamarindoak eta... Ez dakit horren zaigartzen. horre, ontzan korrontea bapatian lehen geranio jartzen zidan, eta gero ontzan momentu bat modan jarri zala edo, ezakit elikadura buru jabetza zan edo ze, geranioa berrian azaloria landatzea herrian, Egia da. kalean, bueno, pasazan. bai? Ba, badaude Bai. orainik, Bai, letxuga, bueno, Ongi denetatik. dago. Bai. Zan edo, baina gaur egun egiten Ba, da, tira. loreak landatu, eta ez da zaintzen landare hori, lore hori gero hil egiten da, edo kentzen da, aldatu egiten da. De hecho, Donostian orain dela gutxi banatu zituzten horrelako parketako loreak aldatu ez dituztelako. Bueno, pues letxuga, jendeak ditzak eta Gero jan. jaten dituztu Ez dakit gero biltzen dian, Ez baina, bueno, Edo letxugoiek ere- joan zaitezkezu. Klasiko. Bueno, eta bestetik azkau rotondetako oasi txiki horiek edo irla politu. Batzuk ondo aprobetxatuak. Rotondak, Beste batzuk igual. Beste batzuk ez hainbeste. Eske gazte izan asko daude. Eta sornotzan dau bat. Patata. Ai, ama, Ez que hau claro. estetika eta sornotza Hor bai batzean. landarea. Ez dugu hitz egin horri Ez buruz. dugu hitz egin horri buruz. Bueno, beste baterak. Herrian zeiritzi dago, A ber, denetatik. bueno, gehien bat negatiboa, baina dapur bat Turismoa, zure anaiarrebekin moduan, ez? Osea, guaga sartu patatarekin, baina Besteak ez. besteak ezain beste. Ja, ezen beste. Baina, bueno. Nik Asko entzun sartzen handu da nahi jendea. dutela. Ez dakit, Ba, igual pentsatu nuen. kostauz hauenagaz behintzat Ja. geratu daitela. Kostatu Bai. zen jartzea. Dirua. Bai. Pasada bat. Eta Hombre, pisua, horre arte pisatu. Ez lan dakit bat da. datua exacto, baina begiratu Wikipedian eta Asko. da oso fuertea. Kategoria estetiko bat badauka. Grotesko. Bueno, jarraituko dugu paisajismoa eta lore zaintza. Bai, barkatu. Hortara etorri gara, bai. Bai. Bueno, orduan, parke botanikoak, eskinetako loreak eta rotondetako oasi txiki horiek da estetikagatik. Bai. Nik ez aurkitzen beste helburu. Bai, bueno, bai, Jendeak... privatizatzea bai. kalea. Eta Baina jendeak- estetikaren aitzakian, ezta? Bai. baina helburua ez da hori Bai. bakarrik. Bai. Zuetzea lorezaina edo paisajista zuna ez zulako. Osa, nahi bali maezu izan, aldezu izan, baina bueno, ikasketatu batzu daude, ofizio badago, Bai. oposaketatxo batzuk egongo ja, pentsatzet. Gero bai, puntualizazio txiki bat, ez dakit sektorean nola ikusten da lorezaina eta paisajista parekatzea. Seguruenik ez. Gaizki. ongi. Baina Seguruenik gaude ez. parekietasunan alde, Alde. beti. Oso alde. Orduan, Gora paisajista lorezainak. gora! Gora! Vale, hoi puntualizatu nahi nun. Eta bain, lehen oianak tiragun hortatik ez. Karo, kriston lana daka. Hoi planifikatuta dago, lurraldanduta dago, jundia jarrituzte, gero kazkabarra indu, kendu dituzte, bueno, urte osoan zehar, lan bat eskatzeu oso pentsatua dagona. Eta dirua. Eta ez dala gero, inungo aitortzarik ez dute ez lorezainek, ez paisajistek, ez paisajista lorezainek, ez lorezain paisajistek. Ez batek ez besteak. E-punto jarreko izkigu argazkitxo batzuk orain, irudian, Irudiak. zuaitz batenak dira argazki a ber. Ala, oso, ala, Oh. superpolita. Dauka gereziondoaren antza, Bai, Baina ez txuria, da. baina da txuria. Ez da gereziondoa. Jo, hau goraka gainera, Bai. ezaguna zait. Bai, nik ere Ezaguna ikusi dut. zaizue? Bai. Bueno, hau da. Jo, oso polita, Bai. Oso lore polita duka. Eta oso lore estetikoa. Kanak dauzka. Eta oso zuaitz estetikoa da. Bai. Gaira ekarrita. Ikusteko, behintzat. Txinako udare ondoa dau. Izen zientifikoa du Pirus Kayerjana. Ojo, Hau behiatu beto igual, zuek zuen... Etxer. Zeudare zuen Wikipedian, vamos. Zeudare. Gereziondoak emate dute. Zuk ikuste zoi zure herrian, eta aldezu pentsatu zauela Milagroko gerezian festan, edo zaula Doraemon, Shizuka eta Nobitaki gereziondoak loretan Oi, ikusten. oi. Baina kasu honetan, udareak. Udareak dira. loretan. Vale. Emango ezkizuet datu txiki batzuk, bakan batzuk, zuaitzaren inguruan. Bueno, izena, herrian daukan izena, Txinako udare ondoa. Izen zientifikoa, Pirus Kayerjana. Wikipediaren arabera, Josep Magi Kayeri, bueno, pronunciation maneria, izeneko misioilari frantsesari zor zaio, bere izena. Izena. Bai. 1848an Txinatik ekarri zuen.
Bataz beste, zortzia maus Baina metro. izena zer da, udare ondo txinatarra? Claro, Llana. galeri, Vale, vale. Llana. Ah, bale, berak ekarri zuelako. Bai. Zortzia maus metro bataz beste, gaztea danean piramide itxura dauka. Baina orduan berak ekarri aurretik, txinan 6 Zeizen zeukan. Ez! Udare ondoa. Oia, Ba, seguruenik Baina hori txino. ere Europar baten Claro. kolonizazio Bai, baina gaia uste dut ez dela hori. gaia estetika eta Bai, guazen paisajismoa. aitorari gara mozten. Bueno, Zuhaitza gazteanean piramide itxura daka, sartzen denean borobildu egiten da. Bai? Udan ostue kolore berde argi txundigarria, txundigarrean. udazkenean kolore gorri naranja, eta more txundigarria. Hori jartzen du. Bai. Bueno, hini txundigarria ni gehitu diot. Ez que bada, objetiboki. Lore txia dauzka, eta udaberrian loratzen da. Bai. Osea, orain. Bai. Ja loratu da. Eta fruitua, bueno, hau ez dut behidatu egia esan, baina Udarea. udare txikitxoa da Udaretxoak, bere bai. Bai, fruitua. borobila ikusi dugulen. Eta lurrari dagokioneaz, behar du ondo drenatutako lurra, azidoa balin bada ere onartzen du, pH nivel desberdinetara egokitzen da, lehorteetara ere bai, eta kutsaura urbanistikoa ere aguantatzeu superrondo. Bastante jefa. Indartxu, Bai, ongi dago. Versátil. Eta esango zuek. Guri zein porta egonek. Bai, hori. Guri zein porta egonek. Pues ezer. Seguruna ezer. Kontua da, zuhaitz hau estetikoki oso ederra baldin bada ere, zuen herrian nolako zuhaitzat baldin badago behintzat badakizue, zuhaitzonek botatzeula kriston kiratxa. Loreak emateu kriston kiratxa, osea emateu kriston nazka. Zuhaitza loratzean nian, martxe bukaeran loratzea, dao zuhaitzan inguruan, ratio bastante handi batian, kriston paja usaia. Hau da oso gauza, osea hau da zientzia purua. Ez nago ni hemen daturik inventatzen. Kriston semen usaia botatzeu arbolak. Konprobatu duzu. Konprobatuta dago. Bueno, zientziak esateu, daukala. Edo arrai usai, osea arrai ustel usaina, edo giza semen usaia. Semen! Hemen puntalitza txaski bat imar da. Osea, semena baino gizakiana. Ba, ez pa, azteko inor. Txakurrenarekin. Bai, por lo que sea. Haien beste. Bueno. Nere inguruan, bueno, Hernanikoa naiz ni, eta Hernani erdian dago biribilgune erraldoi bat, biribilgune erraldoi horren erdian dago monjen konbentu bat, eta monjen konbentuei buelta ematen daude olako 30 zuhaitz. Cruising. Txistea da nahiko erreza. Goatzen naiz monja hoieta, zuhaitza loratzean bakoitzian, ez ez imaginatzen, osea, gauza bat, bueno, hemendik deia... Zer rotonda katxarro da, egoteko tartean monjen konbentuan. Bai. Ez da rotonda bat hori. Bai, bueno, borobila da, Eta kotxea bolta sortia, Glorieta. Eta erdian monjen konbentua. konbentua dago. Txikia. Bueno, apala. Ez dakitzen monja moia, baino kabituko ja, seguro. Kontua, bueno, akademia ez da dos jartzen, arrai ustelu saia emategunez da trimentilamina eta dimentilamina konposatu kimikoi esker. Bueno, hau beste konprobatu. Esker edo erruz. Erruz, bai. Bueno, eska arrai ustelana, bueno, pues ez dakit. Gustatzen bat zaizu? Bai. Eta gizasemen usaina, ekartzeu, pirrolina molekulak. Hau ez de kontrastatu, baina emateunez Kaliforniako unibertsitateko ikerketa batek, alaxe dio. Eta jazta. Eta guados gaude Kaliforniako unibertsitatearekin. A tope, beti bezala. Eta esango zueko hain. Eta guztionekin aitorren noa iritsi nahizun. Eta guztionekin aitorren noa iritsi nahizun. Ez da gehatzen supernatural. Bat, Josep Magi, Kaiegi, izeneko misoilari frantses horrek altzulegatu beretxean. Edo altzula ez jun lekutaran gauzak. Bai, beretxean, listo, eseita, geldik, Zertara txina arbol bila. Hobezu monja sartu. Total. Eta bestetik, estetikak ezin gaitu lehitxutu. Eta hoxetan ere sekzioa. Ba, eskerrik asko Aitor, oso interesgarria. Oso interesgarria. Oso ederra. Horai joango da jende guztia bere herritik. Eta usaitzezkonean guatuko zeate, Osa, benetan, pena teknologia gaur egun ez daukala usaia pasatzeko aukera. Iritsiko da, Bai. Horregatik.
Hoi iristanean, etorriko naiz arboleko adar batekin. Etxetan esateko, pues bai, izaz hemen. Bestela badakizue, Izan zen, bai. Hernanira joan monja bisitatzera. Bai. Bai. Ni dago. Bale, ba oso ondo, honekin bukatuko dugu beti bezala, baina ez beti bezala ze argiako langileak bukatu dira. Osea, ez hainbeste, baina hemen erakutsi ditzakegunak bai. Osa, gure lankideak bai. Gure lankideak bai. Beraz, hemendik aurrera gonbidatuaren argazkia bakarrik erakutsiko dugu, eta hemen daukagu antxoaren argazkia. Antxoa txiki bat. Oso ederra da. Polita. argazkia, Da, eh. super argazki ederra. Post-potzik dago. Estetikoa bai. Dakien norbaitek atera du, argazkiak ateratzen dakien norbaitek, argazkiak ateratzen jakingo duen norbaiti, atera dio. Bai. Transmisioa. Bai, Aitor, zuere nahiko onda zara argazkietan. Eta hau da batera eta Bai. datu randoma, nik erabili neuen lehenengo kamara analogikoa. polita. da. Ala! Claro, nire gurasoena. Claro. Ai, oso ondo. Jo, oso polita, pozik zaude gainera. Bai. Rizoak, horre. Esateko, claro, Estetika. Tema. Estetika. Claro. Bai. Arropa ez beste dugu egun plantxatzen, baterako- baina hilea bai. Bai. Beste egun baterako hitz egingo dugu presio Bai. estetikoa. Claro, Beste claro. gai bat. A ver, edo ule herri zaua zaintzearen arazoak be bai, Ja, Osea, ja. ze hau da mundu Beste bat. gai bat. Bueno, ba, Oso honekin, ondo. hausnarketa txiki honekin, eskerrik asko Ane eta Aitor egin duzuen lanagatik. Eta etorri Programa hau eta lanagatik, aurreko guztiak ikus ditzakezue Argia argia.eusen. Eta hurrengoak ere bai. Hortaz, eskerrik asko eta egongo gara hurrengoan ere. Muxu badenoi. Ale, agur!